Gauerdian jekizara. Goizaldeko ordubietan. Bueno, goizaldeko ordubietan, gauerdian gauza bera da. Ni lotan nengoen. Zuk argia piztu eta purrustaka jardun duzu. Gero jeik egintzara eta piztuta utzi duzu argia. Ez dut purrustaka jardun. Bai. Hausnarrean aritu naiz ahoz gora. Bueno, gauza bera da, hausnarrean ahots gora aritzea, edo purrustaka... Lanean jarri naiz. Zer? Entzun duzuna? Lanean jarri zara? Zazpiak arte. Zazpiak arte. Ez zaitut sumatu, voltatu zarenean. Badaki, zurrongak ari zinen. Azkenean, urtebete lanik egin gabe pasata gero. Ba, konta idazu. Idoia baina ez da, Bueno, bale, idoia bat, ondo. Baina ideia da mamia. Eta mamia zena da... Zer ez dut eta? Ai, astuna zara gero. Ez zaizu gustatuko. Izugarri gustatuko zait, seguru. Ez da komedia bat. Ba, oso ondo. Azken aldian komediarekin lotzen zaitu mundu guztiak. Eta hori ez da ona. Askotan hitz egin dugu. Bueno, nahi duzu kontatzea bai ala ez. Badakizu baiet. Amasei urteko mutil baten historia da. Imaginazazu, larun bat gaua. Larun bata goizaldeko 3. Igandea. Ez, Bueno. Kale bat, tabernaz betea. Mutila lagunekin dabil, erdi mozkortuta. Arratsaldean neskarekin hautsi du. Diskotekara doa ligatzera, batez ere ligatzera. Egia esan oso bizimodu simplea du. Pizza banatu eta neskatila moninoekin larrutan saiatzea. Familiarekin oso harreman eskasa dauka, ez? Neska dauka eta larrutan nabil beste batzuekin. Ez. Bueno, bai. Jarraitu dezaket? Bai, noski. Familiarekin oso harreman eskasa dauka. Ez du nahikorik irabazten etxetik ale egiteko eta primeran datorkio amak lan guztiak egiten. Hala ere ezin izango luke. Zer ordea? Ba, etxetik alde egin. 16 urte dauzka adin txikikoa da. Bale, ba, segi. Diskotekatik irten dira. Beste taberna batera joateko proposatu die lagune. Ligatu nahi zuen, baina ez du ligatu. Motorrak hartu dituzte. Ziztu bizian atera da eta semafora gorri dagoela aurrera segitu du. Bestakeletik auto bat dator sekulako abiadan. Talka egitera doaz. Hil egingo da ezinbestean. Baina azken momentuan, talka egin baino segundo bat lehenago, gelditu egin da dena. Izoztuta bezala. Norbaite, gelditu egin du mutila eriotzera eramango zuen momentu amaigabea. Ahots bat sortu da zerezetik eta motorretik jesteko gonbite egin dio. Geldi dago dena. Autogidaria txundituta, bere lagunak ere bai, semaforoaren aldamenean. Baina bera beste guztiak ez bezala, mugi daiteke. Zerura begiratu du. Susmatzen hasia da, motorretik jesteko agindu diona hotza. Agindu. Motorretik jesteko gonbite egin diona hotza, Jainkoarena dela. Gurasoak behin eta berriz aipatu dioten Jainkoarena. Baina hotzak dio, ez, hau Jainkoan, nauk, nola esan, ire etorkizuna, sentitzen diat. Etzak gora begiratu, enago kinon. Mutilak uste du, erioa dela. Lurretik altxatu eta ies egin nahi du. Ez oio egin joa hotxak. Ez altxatu, okera bil. Frankapra. Isilduko altzara. Ai, gizona, ez da kritika bat, lorea da. Magordizazu amaitzen dudanerako? Bale, barkatu. Ai, galdu dotaria. Ez altxatu, okerra bil. Dio ahotsak. Ez altxatu, okera bil. Naukerioa. Mutilak galdetu dio, orduan zertzara, eta berak erantzun dio, epaiketa bat dela. Bere epaiketa. Eriotzaren metafora. Ez duzu zer ulertu. Ahotsak esan dio, bidaia luze bati ekin behar diola. Bisita batzuk egin behar dituela nolabait esateko, bere etorkizun hipotetikoaren une jakin batzu dira. Gabartan istripolarria esan ezpalu bezala. Eta proposatu dio, bidaia zi aurretik bere etorkizuna diseinatzeko. Hala, ahotsak galdetuko dio, biziri jarraituko bazenu, zelan bide hartuko uke? Eta berak zalantza egin ondoren erantzungo dio segurazki enpresa handi bateko esekutiboa. Ez, zinema aktore izan edut oso famatua. Ez, milionarioa hobeto. Eta jende mordo batea dukin ere esanetara, nik lan egiteko premiarik ez izateko. Gero ahotsak galdetuko dio, norekin bizine lukeen. Eta berak erantzun neska gazte bat duela. Iloria, ederra, eskulturala, sutsua eta lizuna. Baina bere ala zuzen du. Eta esango dio, emakume ezberdin bat nahi duela bizpairu astetik behin. Ahotsak eskatuko dio, bere ametsetako bizilekua deskribatzeko. Luxuzko pisu bat, etxe handi bat mendialdean eskipista pribatuarekin, eta txalet bat, irla liuragarri batean. Seme-alabarik nahi? Bai, bakarra mutila, baina aurrerago, 40 urterekin. Besterik? Ez, oraingoz ez.
Eta orduan hasiko da bidaia. Pelikula. Babazen garaia. Bidaiarekin hasiko da pelikula. Bidaia bat bere ametsetako etorkizuna gauzatzeko modukoa epaiketa batean amaituko dena. Ez, hobeto. Bidaiatik itzultzen denean, orduan etorriko da mamia. Mutila konturatuko da diseinatu duen bizitza pauso ibiltzean inozoa dela. Guztiz, heldu gabea. Hasiko da estenak banabanan bizitzen. Amodia egingo du aldiko emakumez berri batekin, luxu guztia gozatuko ditu. Baina estena bat bizi hortuko ez hotzez bero genituko da. Denbora gehienak kolpezorri jo gabe pasako duenez, pentsatu egingo du. Hau komeria, denetik daukat eta badirudi ez dauka dela ezer, bakarri nago eta aspertuta. Horrela jongo dira estena bat eta bestearen atzitik pasatzen. Batzuk divertigarri izan behar dute. Bai. Azken estenara iritsi arte. Bidaiaren azken estena legia ez pelikularena. 83 urterekin, mutila, agurea, hil egingo da. Heriotza gozoa, baketsua eta espergarri izango da. 77 urte epelkeria ezin tristeagoa. Bere burua egoera horretan hiltzen ikusita gero, istripulekora itzuliko gara. Mutila idean gora aterako da, papateko horietza izango da. Portitza, dramatikoa eta guztiz poetikoa. Baina hotxak beste aukera bat emango dio. Autoak volante kolpea jo dezake azken momentuan eta istripua saiestu. Hala gertatuzkero, mutilak biziri jarraituko luke. Baina, baldintza bat bete behar du ezin bestean. Diseinatu bezalaxe bizi beharko du handik aurrera. Luxua, bizialdi luzea, opartasuna eta hutsa. Hutsune handia. Aukeratu beharra dauka. Edo rebelde baten eriotza eta heroi moduan geritu lagunen aurrean. Edo eriotza gozoa, baina urte luzeak aspertuta pasa eta gero. Orduan mutilak urduri oio egingo du. Ezin aukeratu nahi. Baina hotxak, erruki gabe, minutu makar bat emango dio. Hortik pelikularen tituloa. Ilurren. Aizu. Zer? Mina daukat. Non? Hemen. Nolako mina? Ez dakit, zorrotza. Ez jarrezko. Lasai, Artur nasa. Favorez, maitia. Lasai. Eta niri bost axola itu, berritzainak nire neba izatea. Irakizakatea! Enauk joango. Enauk hemendik mugituko entzun arte. Nina egin didan! Puta! Ezin diago gehiagotxo. Gezurretan aritu ez gurekin, eta lapurretan. Denak akaztu dukaitu, dena. Eta enaukari gure harremanerari buruz bakarrik. Hori, gutxieneko aduketa. Aita bizirik balego. Bero kakatuko induko bere eskuekin. Hori du narreba, una izatea. Ixo! Ez aiz. Ixilik egoteko. Entzun ondo. Alde mendi. Ez! Atea zabaldu didak. Eta beraz, bazakiat oraindik kontuan hartzen hau da. Oraingoan mehatxua benetakoa duk. Izketan aritu gaituk eta erabaki diagu desintoxikazio zentro batean sartzea. Kupatuta. Da zeinena izan du nideia. Irea, edo beste puta horrena, Begira. Berriro aipatzen badukitz hori, benetan esaten diat. Dirua xautu beharrean iregan. Ire salvazioan hartaburu arraioa. Jota biankak txikituko ditiat hementxe bertan. Eta poliziana joan. Eta salatu egingo hau. Hala litekek. Baina ik balakik zer den puta da. Putek, ez ditet diruri gastatzen inoren alde.
Kobratu egiten ditek plazerra ematearen truke. Ni puta alnauk. Eta hiri arreba zarra. Puta alduk. Umetan ama batek bezala zaindu gintian biok eta. Zergatik iraintzen gaitu korrela. Batez ere bera, nerviotatik jota zabile gertatu zaiona gertatu eta gero. Eta haik, lagundu beharrean, ez kariñorik ez ezer. Horretarako balio izan dik filosofia mordoa ikastea txotxolo. Ez alduk estudiatu. Zer den abandonua, galera, kontxolamendua. Badakik txiki eginda dagoela barrutik. Eta gainera ikusi egin beharrik nola ondatzen duan ire burua. Hori kasi aluen unibertsitatean, ire burua ondatzen baboarra joa. Juan poliziana, nik etzaukanat ezer. Datozera etxea miatzera. Hemen etzagon ezertxo ere. Denbora desente duen ezer gabe nagoela. Ez esan pitokeriarik. Ikusi alaiz ispiluan. Ikusi duk ire aurpegia. Ez. Ato. Ez. Ato horrenak ikusi ondo. Eta ikusi. Nire ekendila natia. Ikusi adorea baldin badaukat. Esaidak. Ze ikusten ari. Ezerrez. Ze ikusten ari aizen. Nire burua ezerrez. Ire aurpegia. Hori alduk ire aurpegia. Ez, hori, ez aizi. Nina hau joder. Kaka utxa ez. Utxaren urrengoa. Hori hildako baten aurpegia dukata. Nire aurpegia du. Zuek biok baizaretela hildakoak. Ez diat berriro esango. Pres gaude tratamendua pagatzeko desintoxikazio zentro batean. Behartuta eraman nahi indukun premia izan ez gero. Baina ez diteko nartzen. Zoritxarrez eskatzen ditek gaixoak drogatik libratu nahi izatea ingresatu aurretik. Gaixoa ze gaixo. Ez diago hildako gehiagorik nahi familia. Nahiko jota gabiltza biok lehendik ere. Eta sosik ere ez diago psikiatra gehiago pagatzeko. Ba ez Juan psikiatrana. Ire baimena behar diago. Emango aldiguk. Nahi aldun trago bat. Emango aldiguk baimena. Nahi aldun trago bat. Bueno, manik bai. Bai zer. Trago bat nahi dudala. Narraio sartzen diat botu. Ja, badakin, whiskia, zendaga jobea dela psikiatra baino. Esaion, amatxo bat bezala zaindu induen nire aizpatxo maiteari. Bai, ni ere zaindu nindinan, bai, gogoratzen non. Ba, esaion, whisky hon batek buruan daukan kaka guztiak kenduko diola. Oroitzapen guztiak banan. Gazte hilako amatxoren gatik tragoska bat. Txoropito bat hilarrua jotzen usteagatik beste tragoska bat. Nebak eman zion disgustoagatik filosofian matrikulatu eta morala eta zen eta bar galdu zuelean beste tragoska bat. Umetxoa beste mundure joan zitzaiolako, ara beste tragoska bat. Seguro, tragoska guztiek horiek hartu eta gero, den aztu. Eta ostiko bat emango diola ipordiak psikiatrari. Dela hori, utzi zagon. No, etzakan aldirurik. Zaldakan ezer. Emaidan zerbait eta hoa hemendik, arrebatxo, hoa hemendik. Urduri nabilen eta. Ez, enauk joango bai esan arte. Bai zer, ez zer. Nasten ari aiz arrebatxo. Ez deitu arrebatxo. Bai zer, ez zer. Zer. Ja ez dakik, ez esaten duan, ez zertaz naria izen. Pena ematen didak. Deitu nahi duanean baiezkoa emateko. Bestela badakik, polizia! Puta kumea! Zerrizikuak. Hau, nahi duzu ezuek, Bai. Puta zikinak.
goserik. Gaueko 9 dira, afaltzeko ordua, jan. Ez daukat goserik. Eta eseri, ondo entzun didazu hori da pertsona bat esertzeko modua? Ez da modua. 11 aldiz esan dizu, neska. Ukal ondori maitik kanpo. Ipurdia, atze aldera. Ez, horrela ez. Ez didazu ulertzen ala. Ea, bizkal hori, tenten. Ai, ez dizkizuete gauza hauek irakasten eskola. Ez. Jainko maitea. Utziko jazu gauza bat esaten. Zer? Enako eroso. Bai, zorrai, ohituko zara. Baina benetan ez dizuetela irakasten eskolan pertsona baten nola portatu behar duen maila? Ez, beste gauza batzuk irakasten dizkigute. Hortze dago bakoska. Gaur egun eskolan ikasten duzuen guztiak ez du ezertarako balio. Bihar bertan beste ikastetxe batera eramango zaitu. Baina ma! Neska! Janda iso! Badirudia propos egiten duzula. Automatikoa da. Platera mai gainean ikusi eta berriketarako gogoa zatzen zaizu. Eta jateko gogoa da behar duzuna. Zemaia ez da izketa jarduteko lekua. Ai, neska. Lastima da gero. Hain berandu jaio izan Aitona ezagutzeko. Ura, baizela, behar betzagako pertsona. Eta ederki asko irakatsi zigun mailan nola portatu. Zeleen, hala irakasten ziren gauzak. Odolaren bidez, zuzenean. Badakizu zertaz ari naizen, erentziaz neska. Etxean, erentzia hori jasotzen genuen. Ezik eta zurruna, zorrotza, sentibera. Baina orain ez, orain behin eta berriro, errepikatu behar dizkizut gauza berbera. Behin eta berriro, eta hori neketsua da neska. Oso neketsua. Zer, ez duzu hasi behar? Ez. Zergatik ez. Zuri entzuten ari naizelako. Eta ezin duzu entzun eta janaldi berean. Maia ez da izketan jarduteko lekua. Neska? Nirekin kontu zibil gero, Baina bihotza, ez duzu ikusten ze itxura goxua duen oinazkoa. Ordu terdi, neska. Ordu terdi eman dut saltxatxo prestatzen. Zederki asko dakin izeinen saltzazalea zaren. Ai, eta horrela eskertzen didazu. Badakizu zer? Lehen, oinazkoa jainkoen jakia zen. Eta erreta labean jaten zen baratxuri pare batekin, eta kilo neska eta kilo. Eta igandeko baskaria izaten zen. Ondo gogoan dut Aitona. Nola esaten zigun. Oinazkoa eskuekin jatea zegoela, baina tentu handiz. Begira, hartzen duzu izterra, atz lodiaren eta erakuslearen artean. Oraino, Baina hau ez da izterra! Ai, neska? Badakit hau paparra da politxori? Eta txiki egin dizut arazorik ez izateko. Paparra? Bai, ez duzu ikusten. Baiz, igerian dabilinez prestatu didazun Coca-Colareko gonbito honetan. Zer esan duzu? Ezerrez. Begira, gu guzti egiteren bat egiten genuenean, eta mailan batez ere, badakizu Aitona zer egiten zigun. Ezer. Sukaldera eraman eta belarrondoko bat eman eskuarekin edo trakoarekin. Oso fina. Burla egin nahi duzu Aitonari? Ez. Burla egin nahi dizultako izure familiari? Ez. Utziko jazu galdera bat egiten? Ez. Bai, ai, ez dakit. Izeba osabek ere zuk kadina maite zuten Aitona. Ai, neska, hasi zara jaten behar. Esan? Zer, Izebak eta osabak. zer. Haiek ere Aitona hitz egiten dute egun santu guztia, hainbeste urte paseta gero. Ai, neska, mundu guztiak ez egiten du guraso ez ondoren. Egunero. Eta isildu ja. Orduan, hiltzen zarenean, zutaz arituko naiz egunero. Ai, neska, ez dakit. Bai, noski, baina zuk zer daukazu buruan. Ama, Zer. beste ikastetxe batera eramaten banauzu, ez dut inoiz hitz egingo zutaz! Eta zertara dator hori orain. Ez zaitut beste ikastetxe batera eramango. Baina, ikastetxe hori hain maitea baldin baduzu seinale txarra, bai. Norbaiten eragin txarra jasotzen ari zaren seinale. Ze txikitan, bat ez da konturatzen eragin txarrekin. Eta edo zeinen azetik doa. Oiazkoa, neska! Eta gero, ustekabean,
pertsonari zintzoena izan da ere, lotxa galdu eta gaiztotu egiten da. Ai, begira, dartara jartzen zait pentsatzen dudanean, zuri ere igual gertatuko zaizula, Zer? Osabari gertatzen zaiona? Osabari? Baina nork hitz egin dizu zure osabar? Izeba. Hortatu egingo du! Aziko zera jaten bengoz? Beste ikastetxe batera ez eramateko, bilar merda jaten ez baduzu. Eta, kalundu madarikatu ere maiti. Irekiagoa. Zertarako? Mesedez, irekiagoa. Zertarako? Ahoa irekitzeko. Kontxo! Pasai dazu zertarako, bestela ez. Ireki. Ez, oiazko pusketa bat sartu nahi didazu, eta ez dut nahi, ez dago goserik. Hango dut, gosetzen nahi zenean. Neska? Zer duzu ahoan? Erakutsi da zen. Ez zaitut jo nahi, Zeni ere aitak ninduen jotzen, eta nik aitak bezala jokatzen dut beti. Aita? Ze aita? Nola ze aita? Nirea? Zure aiona, zerka izango da ba? Ez dakit aion esaten diozu beti. Eta zeretzen nire aita Ni ala. zer dakit, bala izango zen, ez dakit. Nahikoa da, mesedez. Eta zergatik nahi duzu hau erakustea? Badakidala gero txiklea jaten ari zarela, gozea gentzeko. Txiklea? Ba ez, begira. Begira, etorri. Eta utziko jazu gauza bat esaten, txikleak ez du gozeak entzen. Ze atzo txiklea jaten eman nuen egun osoa. Eta gozeak amorratzen egon nintzen. Eta gaur zer hartatzen zaizu. Ez errez, dieta egin edu dala. Killo, niaskoa, neska. Ez! Bai, Ez! ez da ona txikitan dieta egitea. Zeba? Zure gorputza osatzen ari delako oraindik. Eta zuk zergatik egiten duzu. Osasunagatik, neska. Osasunagatik. Ez dudalako nahi kolesterolak osorik irenstea. Gure ama bezala. Hau da, zure amona. Baina zer nahi duzu negarrez astea, ez da? Ez. Ez. Uste dut ezetz. Ba nik uste du baiet. Utziko jazu galdera bat egiten. Zer da kola eskarala? Ai, neska. Eta zure ze importa zaizu. Neskatilek ez dute kolesterolik. Neskatilek denetik jan behar dute. Ai, begira, maitia. Zioi asko ederra. Begira, lepoa egingo nuke zure lagunek ez daukatela ni bezalako ama bat. Sukaldean sartuta ematen dut egun osoa. Zuretza saltxatxoak eta mokadu goxuak prestatzen. Ai, Jainko maitea, baina zer ekarri du ni mundu honetara, monstrua! Jateko dut isilduko zara! Bai, Zein egidazu! neska, baina... Zein egidazu! Baina zer da hori, etxerretan ez dugu zine egitea guztu txarrekoa da, zine egitea... Iso! Zein egidazu jaten batut isilduko zarela, joder! Gaur egun ez dago lotxari! Ama! Bale, hitz ematen dizu. Neska, mesedez! Muztu bat handezoa! Ai, ez neska, nola izango zara? Jainko harri, segi komunen eta bota hori! Ez jango dut, dena jango dut! Komediante lerra eginda zaudezu. Neska, mesedez nahikoa da, ez dago bat ere graziai. Ai, neska, baina ez botak hasi behar duzu. Eta marizikina. Utziko diozu botakeria segiteari. Ai, neska, ez esan behar. Itotzen ari zarela benetan. Ireki, zer egingo du ningo da. Ai, medikoari duela. Lagundu! Harago norbait orgoian! Ai, alaba itotzen ere izan! Lagundu mesedez! Ah, ez dago inor! Ai, neska, ere... Ah! More daukazu aurpegia!
Gabon. Kaixo. Bi hauek. Zer? Gaur bi hauek bakarrik hartu behar dituzu. Ez diazu injekzioa jarri behar? Ez, mina daukazu? Ja. Pilula hauek ere lasaigarriak dira. Ah. Harritzazu. Azka egingo didazu bizkarrean, Zer? azkura daukat. Txantxetan ari zara. Aizu, azkura daukat. Parrandarako gogoa da zuk daukazuna. Zergatik ez didazu baten bat jartzen nuen horretan? Hobeto egongo nintzateke. Ez daukazu bisitarik ala? Ez. Nun daukazu azkura? Erdialdean. Hemen? Ai, ez, pixka bat berago. Ez pixka bat berago. Pixka bat? Hortxe. Segi. Nahikoa duzu, ezta? Ez daukazu minututxu bat niretzat, Ez. Zergatik ez dira zuek gelakide bat jartzen? Lan gutxiago izango zenuke. Hori, gaixoa, zuri bizkarrean azka egiteko moduan egongo balitz, ezta? Hori bai, noski. Xelebrea zara gero. Jendeak normalean nahiago du bakarrik egon. Eta zu berriz konpainia nahi duzu. Ez pentsa, ezurra txikitu baino lehen gusturasko egoten nintzen bakarrik. Jendeak traba egiten dit. Orain dela 3 urte, pleuratik operatu ninduten eta beste 2 gaixo sartu zizkidaten gelan. Eta gorroto handi hartu nien. Baina orain nahiago nuken norbait eduki aldamenean. Ikustezu. Bazoaz, ez diazu termometroa jarri behar. Ez. Uste dut, sukarra dudala. Sukarra bat zenu, ez zenuke berriketarako gorik izango. Zergatik ez. Pilulak. Zure aginduetara. Bendak azkure ematen dit. Normala da. Seguru zaude, aizu temperatura hartuta askoz lasaiago geldituko nintzateke. Zuzara pixkat. Zer? Astuna. Oker zaude. Begira, asko pentsatu dut egun hauetan eta garbi ikusi dut gauza asko. Uste dut, eskaileretatik erortzea errebelazio moduko bat izan zela. Egun hartan, erortzen ari nintzala, hastia izan nun pentsatzeko, hilda iritsiko nintzala lurrera. Badakizu, zilipurdikan enbliren bitartean jendearen barreak entzun nituela. Institutuko ikasle guztiak barrez lertu ziren nire kontura eta bide egin zidaten algar artean. Baina ikasleek beti egiten dite barri irakaslei. Altzenekien hori. Ez. Segur erizain guztiek ere barra egiten duzuela gaixoen kontura. Ez. Isilduko zara mesedez. 3 aldiz galdu dut kontua. Horrek esan nahi du agi zaudela, Isilduko zara bai edo ez. Eritzatek errezagoa termometroa jartzea. Isiltzeko. Zu ez zara pelikuletako erizainen antzekoa. Ze pelikula. Zer dakit banik, pelikuletan beti ateratzen da erizainen bat, ezta? Neska xarmangarri bat mundu guztia provokatzen ibiltzen dana. Zuk ulertzen diazu. Ez. Ez diazu ulertzen. Ez daukazu sukarrik. Oker zaude. Gabon. Itxoin? Begira, nien naiz izango pelikuletako erizaina, baina zu baizarela pelikuletako gaixoa. Bai, posten naiz. Eta horrek zer esan nahi du, Gabon. Injekzioa jarriko didazu. Ez. Ondo ezin nago. Itxoen pixka bat, pilulek on egingo dizute. Eta baretzen ez naiz. Txirrina jo. Ez duzu ikusten izerditan nagoela. Sukarra batik ez behintzat. Nien naiz pelikuletako gaixoa. Hanka eta besoak hautsita dauzkat. Pleuratik operatuta nago. Gaur goizean, medikoak esan dio beste mediku bati arazoak dauzkadala biriketan. Nahi gabe entzun diot. Zuk momentuz buruan baino ez dauzkazu arazoak. Ez idazu burlarik egin, zuk ez mesedez. Zerbait nahi duzu nigandik? Ez, oso itxusia zara. Zergatik uste duzu zerbait nahi dudala zugandik? Lanean egongo ez banintz. Zer?
Gabon, 3 aldiz esan duzu eta oraindik hemen zaude. begira, baliteke itxusia izatea. Baina zakarra bentzaten naiz. Ez zait gustatzen jendea hitza hoan duela ustea. Ze, jota nagoela uste duzu, ez? Ba ez, ni lehen nintzen horrelakoa alegia, erretxina, lehorra, serioa, erorikoa izan da. Eta horreak, beste bat naiz. Zer uste duzu, iraindu egin zaitu dela? Ez paneska, deskribatu egin zaitut. Bai, itxusia zara benetan, baina ez dezu zertan eserretu. Ni lehen, enintzen esertzen garbi. Ez joan mesedez, behar zaitut, Jo txirrina. Zer? Zerbait behar baduzu, txirrina jo. Bilita berriro joko dut. Ez espero ni etortzea. Orain bertan joko dut. Nere lankidek hobeto zainduko zaituz. Ez duzure lankiden premiarik. Gabon. Ez didazu entzun. Zer? Ez errez. Beldurra ematen dizute, ospitaleek. Ez, beldurra ematen dit sukarrak. Ez daukazu? Barkatu, enekien hori deitu. Ez dakit esan edo ez. Erotuta nagoela pentsatuko duzu, ez da? Begira, deitu dizut gaur goizean zure ama agertu zaidalako. Ez, moztu mesedez. Ikusten, zuke ere erotuta nagoela uste duzu. Ez, ametxetan ez. Hoeti jaiki naiz, eta antzez egoen bera. Aurpegia zimur. Ai, aurpegia. Zimur da. Berdin da, ni bai gogoratzen naizela. Eta zer? Bai, berde. Berde. Zure antza zeukan. Urdin bat eta bi gorri. Urdintxo bat eta bi gorritxo. Eta orain, ur mineral tragoska bat gasigabea. Semedikuak gasa debekatu dit. Aixu, ez idazu berriro alako itxusikeria egin. Ez nabil txantxetan, ez da niri irudipena. Beraz zen, ezur eta aragi. Bueno, ezur eta azal, soineko txuri batekin. Eta nik esan diot, zu altzara izeba. Eta haut batek erantzun dit. Bai, nik uste nuen mamuebek este munduko hautsarekin hitz egingo zutela. Ba ez, eta nik esan diot. Baina zer egiten duzuzuk hemen izeba maitea? Moztu egin aldi dazu. Izili zaudeta. Bai. Hori ze erantzun didala jakina, bai. Eta esan dit, ba ez dakit bihotza. Eta orduan,
Beldurtu egin naiz, begiratu diot berriro eta iruditu zait nire antza zeukala. Bai, nire berdina. Bai, eta orduan, gogoratu naiz txikitan, nola esaten zidaten beti antzan diagoa neukala, berarekin amarekin baino. Bai, zuk ere esaten txenidan. Txenidan esaten? Bara, etxenien zu izango, beste norbait izango zen. Ba, orduan. Ai, nortopatuko kaleko atean eta lagundu idazu jainko errukitzua zeruetan zarena, amen? Ba, aita! Berak ere hildako baten aurpegian zeukan eta bi zulo bertz begien lekuan. Eta nik oio egin dio histeriko. Ez boztu mesedez! Eta berak. Eskuan usatu dik niukitzeko asmotan, eta nik zuge bat ikusi dut, eskuaren partez. Zer? Ez dakit. Amabiak. Eta zer? Gainetxara konturatzen zegaizkin nagoen. Ez, inorrez. Zu beste inorrez daukat nire umetxoak utzi ninduenetik. Bai. Badakit, nire semea estela ume bat, eta zer, nik beti esango diot nire umetxoa. Ez, gutxi iruditzen zaizu 3 hilabete. 3 hilabete. Ez da etorri. Zer? Zuekin afaltzera. Zagabe alakoa. Bai, badakit. Ezadazu berriro gehiago maite zaituzu ni baino. Baietz. Baietz esan dut. Atzo abandonatua naiz horize besterik ez. Nire etxera ez da inoiz etortzen. Nire etxera mamuak bakarrik etortzen dira. Hartu ditut. Urarekin lenguzina maitea, urarekin zergatik zarain gaizki pentsatua eta hain puta kumea. Ai, ez, moztu, barkatu. Esan nahi nizun. Badakizu ze pentsatu dudan gaur goizean aita eta zure ama hildakoak ditudanean. Bizirik zeudenean. Primeran konpontzen zirela elkarrekin. Aita izeba jotake aritzen ziren ama nirekin jolasean zebilen. Bai. Nor naiz niz? Eta zu nor zara? Atarra jo nahi didazu ala zer. Mari Petrala. Horrela tratatzen duzu gatzo. Abandonatu. Txotxola. Ez dut uste nahaztu naizenik. Baina badazpada. Lau. Gaixo, uste... Lehen, nahaztu egin naizela. Zer? Nire bila ez, zure zenarra ez, beldurra ematen diteta. Zergatik zarain, gaiztoa nirekin lenguzina maitea. Nire pentsioa? Behar dut sendatzeko, lehen umea laguntzen zidan. Itzuli zer?
Botikak. Aizu, nien naiz moskorti bat, zorgina. Dirutan itota bizi zarata. Eta zure zenarrak milioi mordoa dauka. Zer uste duzu, Ez dakit dala ala. Zergatik uste duzu joaten dela nire umetxoa zuen etzera? Zer izikina. Nik lapurtu zuri. Orain txesan bodizot zorgina. Badakizu, zertarako deitu dizudan benetan. Kontatzeko zure amaren gorpuak zer esan didan gaur goizean. Zu etxarela bere alaba. Ni naizela bere alaba. Izorrai! Lehengusina maitea, barkaidazu. Ez, bai, noski, nire uridipena. Bai, aitortzen dut. Ez dute zerredan, hitz ematen dizut. Botikak erosteko, 2000. Aita horralda, eta matxo, aita zergatik daramazu zuge bat eskuan. Beldurra ematen didate zugeek. Zergatik naiz atxoero bat, ama. Ai, musker bat naiz. Eta zergatik naiz musker bat. Ez aldago inor. Amatxo, lehengusina maitea. Zer? Polizia, nork eman dizu nire zenbakia? Ez dizu sinesten. Badira 3 hilabete ikusten ez dudala. Ez dizut urartzen, agente jauna. Kontu serioa, zer esan nahi duzu? Norekin jarriko nauzula? Ez, aizu, ez utzi, aizu. Gaixo, eta zu nor zara? Nagusia. Eta noren nagusia? Urte askotako. Baina, hau deitzeko orduan da, nagusi jauna. Larria. Aizu! Ni emakume gajoa naiz. Baina hondraduan. Batzuetan, musker bat naizela. Iruditzen zait, bero batzuetan bakarrik. Baina ze arraio esan nahi duzu? Irandu gabe! Prest? Zertarako? Bai, bakarrik. Bakarrik nagusi jauna. Izugarri bakarrik. Desesperatuta. Abandonatuta. Bai, eta abandon honekin. Eta nik ez dut hau merezi guapo. Gainera, oso gaixo nago. Orain, baina, zertara joaten dela
orain niretzera. Nirekin egotera. Oso maitagarriak zarete. Zer esatera? Bai, nire bihotzeko semea da. Bai, zer, estripua. Ez zaituzu jartzeko oraintze bertan. Bosta sola, ez zaituzu jartzeko. Jartzeko hostia. Esan behar diot. Bai, diot. Nago astoratuta polizia jauna. Zaharra bai, zikina, jota, gorra. Baina astoratuta ez. Non dago nire umetxoa? Zer esan duzu? Ezadazu berriro. Nire burutazioa ote daudena. Enago jota ez da. Ez. Bai, familia bai. Baten bat. Gutxi. Oso gutxi. Ia inorrez. Zer? Ze hospitaletan? Ez da beharrezkoa izan. Zuzenean gorputegi. Ja. Ez lasai. Bai, lehengusina bat, bai. Oraintxe dituko diot. Berehala etorriko da. Ni konsolatzera. Asko maiten hau. Ez du joan nahi. Bihar behar bada. Ez zai gustatzen gorputegia. Utziko didazu galdera bat egiten, polizia jauna. Sinesten duzu mamutan. Dirua, ahal bezain pronto itzuliko dizut. Ez da niretzat, zure umekutunaren txada. Hilkutza bat erosi behar diozu, merkeena. Eta gurutze bat jarritapan, benetan, lehengusina maitea. Aita, ama, izeba, oso nekatuta nago, muskerrak logura dauka. Garbituko dizkidazu betaurrekoak?
talka daramazu gau osoa. Ez duzu egunez lo egite? Ba, Aspertuta zaude. ez. Triste. Ez da ere. Asiola zaizu hitz egitea? Ez, logura daukazu? Zer? Ea logura daukazu. Logurarpegia da katala? Ez baino gidari batek hitz egiteko gogoa duenean, ba, Logura daukan seinale ez da? bai. Manik ez daukat. Ondo da, ondo da. Ez goaz mantxoegi? Ez, presa daukazu, zu bizkorrago joango zinateke, eh? Ba, ez dakit. Erronda egiten ari gara, ez da? Bai. Orduan zer nahi duzu, 180 joatea? Ez. 30ean noa. Erronda behar bezala egiteko, ez da 30etik pasa behar. Hori ikasi genuen akademian, ez da? Ba, ez dut gogoratzen. Errepasatu, birziklatu. Primeran etorriko zaizu. Baliteke. Baliteke ez, seguru. Zer da hori? Nik ez dut ezer ikusten. Susmagarri bat. Non? Trafikatzaile itxura dauka. Nork? Horrek, Hori buze badata. oso barregarria horbean atari horretan. Zuk itxuragatik ezagutzen dituzu trafikatzaileak. Begiradagatik. Ba, zain samarra medikan begirada ikustea. Nabadezu geditu egingo gara eta duen begirada Ez da beharrezkoa. Ez da trafikatzailea. Eta nolatan dakizu? Arropagatik. Arropa berezia erabiltzen dute. Horixe ba. Oso janzkera bitxia izaten dute. Nik uste nuen, oharkabean pasatzeko moduan jartzen zirela. Trafikatzaile bat ezin da oharkabean pasa. Ez zaio interesatzen. Logikoa da. Ja. 106 patrulla zentralera. Honek pelikula bat ematen du. Berriro diot, 106 patrulla zentralera. Hemen zentrala, aurrera onda zei. Berririk ez? Nola berririk ez. Alegia, larrialdiren bat, enkarguren bat. Enkarguren bat? Aizu, jakiliteke zertaz ari zaren? Erutzi zazu? Errondan jarraituko dugu? Erronda? Noiztik deitzen diogu horrela? Zerbait gertatzen zaizue? Ez, jakin nahi genuen ea bat ere arazo... Lasai, eunda zei, lasai. Zerbait gertatzen bada, jakinaraziko zaizue. Beti bezala, konforme? Bai, jakina, eskerrik asko. Hori ez da bidezkoa. Zer ordea? Zentralekoak molestatzea. Nik ez dut inor molestatu, Aizu, zu gustoko duzulan hau, benetan. Ez dakit, bai, noski, zergatik. Ez du lako ematen. Nahi duzu gelditzea? Ez, ze ba? Urduri ikusten zaitu. Bainago. Nahi badizu gelditu gaitezke eta... Hilda dago dena. Begira, dena hilda. Zer? Mundu guztiak atsegin du hiriaren alde hau. Hain da lasaia, inoiz ez da ezer gertatzen. Nik ez dut atsegin. Enago urduri, aserrenago! Gu hemen eta mundu guztiak. Begira, ematen du dena dagoela, bai hori da, hilda! Zertara dator hori? Esan didazu ez zaizula xola hitz egitea, ez da? Ez. Gidatzen dudanean, karri, gauaren erdia. Gauza raroak pintxatzen ditut. Autoa eta ni beste zer ez dagoela munduan. Eta gainontzeko guztia pelikula batean bezala. Ezer ez da. Desagertu eginda dena. Ez dakit ulertzen didazun. Ba, uste dut ez. Nahi duzu egiratzea? Ikusten nola ez dezun ezer ulertzen. Zer da hori? Ara berriz ere, hori zer? Hor, Ez derrez, mozkor bat. gelditu egingo gara. Utzi zazu, gizajoa! Ardura gabekeria. Badakizu zer esan nahi duen hitz horrek? Zuzuk zenbat urte dituzu. Nahiago du galdera hori zerantzun. Eta ez da koketeriagatik jakina. Minik karagarria egingo lizuke jakitea. Eta zergatik ez zara gelditu. Ez zaidelako gustatzen liskerrian ibiltzea. Ja, Ba hori, hori zer. ez. Gubiok, ez garela ondo konpontzen. Ez pentsa, begitan zaitu dala uste baduzu oso okertzaude. Entzun aldi dezu. Gidatzea hain mekanikoa denez, burua bueltaka hasten zai bere kauz eta gauza arraroa pentsatzen ditut. Gauaren errua ere bada, argi bitxi honengati da. Argia da, baina ez da argia. Iluntasuna eriotzarekin lotzen dut. Ez ditu kontrolatu. Dena geldirik. Itzalak, bat ere mugimendurik ez. Irietzei gustatzen gauez, beldurra ematen dit. Eta hala ere, nahiago du gaueko txanda. Ez dakiz zergatik. Litekena da, beldurra ematen didana beregan erakartzea. Ume gertatzen zaien bezala. Aizu, ez zaizu bitxia egiten polizia bate bere beldurrak aitortzea. Ez, batere ez. Bueno, ondo begiratuta, iluntasuna baino ez di beldurrik ematen. Argi geratu dadila. Zuri ez dizu ezer beldurrik ematen? Adi, 100
hori patrulla. Jai urgentea. Hemen 106. Jakinarazi digute mugimendu susmagarriak daudela etorbide nagusiko 707 zenbakian. Larrialdia da, baliteke hilketa bat izatea. Tiro hotsa entzun dute, eta gizon bat ikusi dute etxetik ateratzen. Miatu zonalde osoa, kontrolatu mugimendu susmagarri guztia. Ustezko hiltzailea orain gutxi atera omen da etxetik. Morroi hori gurea da. Hemen 106, kale horretatik oso gertu gaude. Bagoaz. Sirena. Sirena jartzeko esan dizut. Jarri dut? Ba ez dut entzuten. Ondatuta egongo da. Zer raio esaten naizea, jode, sirenak ez dira ondatzen, ezin dira ondatu. Bai, orantxe bertan. Zidazun eriapatiko eta gainera baldara. Baina zertan ari zara? Frenatu, mesedez, sirena azteguta. Berdin du, argia badabil. Zu ernea mugimendu susmagarrien emat ikusten duzun. Baina zer nahi ez ikustea bia da honekin. Gainera handikan kilometro pare bat falta dira. Zer? Zer ari zara, bate errapatu ala, frenatu, mesedez, eta kontu semaforo gorriekin. Ez du semaforo gorririk ikusten. Bate bat ikusten baduzu gelditu. Bai zera, putakume hori harrapatu behar dugu, baina zer nahi duzu, beste patruia gu baino lehen iristea, ala? Zer putakume zer ez dute konfirmatuta. Nola ez? Zer nahi duzu espedientzia zabaltzea, ala? Espedientea nahi duzu nizketan astea eta zure arduragabekeria ez hitz egitea nagusiei. Gaixorik zaude. Iritsiko gara oso gertu gade, iristen zu etxean sartuta nik kalean biatuko ditut. Putakume hori harrapatuta hostia pare bat eman, eta arrastak eramango dut, eta autoan sartuko dut ipurdian kriston ostikoa emanda. Eta komisalde gira eramango dut, ni polizia naiz eta... Eta ni ere bai baina zuk baino pelikula gutxiago ikusi ditut, kontu semaforo! Bidatu nireke! Eta goita morrazoz eta... Beldurra daukazu, honek emateizu bildurra, Hola! Ba! Hala, atera hortik, begira zer zinduzen, ergela! Ez niri garrasirik egin, zer gertatu da? Begira hor! Non? Ditu ambulantziari. Nor da, lagundu egingo dira. Ez da komen ikusia. Nola ez mugitzen ari data? Ez zukitu! Baina nik ez dute zer egin. Nola ez duzula ezer egin, 150 zindua zen eta. Niña, belarrieto, laguntu. Ez mugitu! Ez mugitu oraintxe bat, baina ez mugitu. Eta zumen nela raioa teitu ambulantziari oraintxe bertan. Aizu, ei! Aizu, mesedez, ez mugitu oraintxe goaz, baina ez altxatu. Nola ez, horixe altxatuko dela. Zuk zer behitu, akatu! Lagundu egin nahi dio, ez daukata. Ez ditut karri bitzegin, uzteko pakean. Baina nola izan zaitezkain krudela. Krudela nik! Eta gure behin nire horretik ateratzen da. Ez iraindu ni, Nire kartera amari deitu. Zergatik kendu duzu kaskoa. Ambulantzia. Zentrala, hemen 106 larria da. Zentrala, ambulantzia behar dugu. Irrati hostia hau! Zergatik uste diogu kaskoak entzen! Badakizu zer gertatuko zegun! Hil egingo da. Hilda dago! Berandu iritsi zara. Zer? 2 ordu daramatzat hemen zure zain.
Baina, jakiliteke nola sartu zaren, ta nortzarazu, atera oraintxe bertan nire etxetik. Ez, Poliziari hotxe ingo ditu. ixo, Zer da hori? ez duzu ikusten, pistola bat. Hile egingo nauzu? Hile egingo zaitudan, ez dut uste, baina egin beharra daukat. Txantxetan ari zara. Nien nabil inoiz txantxetan. Ta nortzarazu. Horrek ze inporta du, inorrez. Pagatu egiten didate lan hau egiteko. Nork? Utzi galderak egiteari. Ez dirazu tiro egingo. Horixe baiet. Ez, entzune egingo dizute, aurkituko zaituzte. Begire isilgaiori, polita ez da. Azken modeloa. Nork entzungo du zerbait, inork ez. Baina, eseri lasai. Ez larritu, ez zara konturatu ere egingo. Nik ez dut inoiz utxe egiten. Bakidazu, normalean ez naiz berriketan ibiltzen jendearekin akatu egin behar. Ez diet astirik ematen. Baina zurekin 2 ordu daramatzat hemen zain. Pentsatu eta den egin duzure senazterri horrek gezurra esan digula berriro. Baina familia argazki bat ikusi dut zure gelan. Senarrarekin zaude eta seme alabekin. Ederra benetan. Azkenean argi itzali eta hemen eseri naiz eta urduri jarri naiz. Esertzeko esan dizut. Enazazu hil. Zer? Ez hil jainkoarren. Zer esan duzu? Ez hiltzeko. Ez, beste zerbait esan duzu. Zer gehiago? Jainkoarren? Jainkoarren esan du, bai. Jainkoak ez dizu utziko ni hiltzen. Ez? Ez. Hori ikusteko dago. Eta hiltzen manozu berak zigortu egingo zaitu. Nola? Zigortu egingo zaitu. Oso barregarria. Berak zigortuko no. Aizu, nik hil egin behartzi dut. Horretarako pagatzen didate. Gaur esan genion zure senarrari, ziria sartzen bazigun, zu izango zinela lehen biktima. Eta badakizu nolakoak diren negozio hauek. Inor hiltzen ez badut, ez dut kobratzen. Baina gaur pixka bat edan dut eta proposamen bat egin nahi dizut. Joko bat. Nik pagatuko dizutaiek esan dakoa, ni dirua daukat eta nahi baldin baizu dirua... Egon isilik! Esan diatzu ez hiltzeko... Jainkoarren esan duzu ezta? Oso ondo, hau da jokoa. Zuk deitu jainkoari eta eskatu ona etorri eta zu salbatzeko, konforme? Ze, zu sinesten duzu jainkoarengan ezta? Bai, zuk ere bai. Ni? Begira, hemen agertzen bada 5 minutu barru eta zu ez hiltzeko agintzen badit, sinestuko dut, horixe sinestuko dudala. Tira, hasi. Zer? 5 minutu. Zer? Nahikoa izango duzu 5 minuturekin. Zertarako? Motza zara gero, jainkoari deitzeko, ala sinestuko dut. Existitzen bada, etorri egingo da. Orduan, zuk irabaziko duzu eta ez zaitut hilko. Existitzen ez bada, ez da etorriko. Orduan, nik irabaziko dut eta hile egingo zaitut. Venga, hasi. Ez, Zer ez. mesedez. 1, 2, 3, denbora! Deitu ba. Ez diozu deitu behar. Denbora galtzen ari zara. Deitzeko esan dizut. Jainkoa! Jainko maite! Bazen garaia. 4 minutu. Ba, ezerrez. Oraindik ezerrez. Igual ez dizu entzun. Deitu berriro. Jainkoa! Hori zer da, jainkoari deitzea edo paiasoaren egitea. Mesedez! 3 minutu eta 20 segundo. Aizu, nahi baduzu, itxe ingo duzen arrarekin. Dirua zor badizu, nit badauka. Berandu egin, ez galdu denbora alferrik nirekin. Kontzentratu! Erabil indar guztia jainkoari laguntza eskatzeko. Berak bakarrik lortuko du, ez duzu ezer lortuko nigandik. Baina, segi. Gure aita, zeruetan zarena. Asko zobeto bai jauna, aita gurea. Hasiera paregabea. Ni txikitan pila bat errezatzen nuen, eta hemen behin ere ikusi, baina ez dizut trabe egin nahi. 2 minutu... Aizu, nik eta familia amazonas. daukat. Ez nire. Entzun aldidazu. Jainkoari hitz egin behar Entzun diozu, idazu. jainkoari. Entzun behar didazu. 2 minutu, Nik 2 minutu bakarrik. familia daukat. Pentsazazu familia bat daukadala. Familia bat, seme alabak. Haiek maite naute.
Ezin nauzu hil eta etxera voltatu lasai, eta patxadar lo egin ezer gertatu espaliz bezala. Hori ezinezkoa da. Imaginatu nire seme alabek ikusten nautenean. Enteratzen direnean kriminal batek hil nauela. Gizon maltzur batek pertsona errugabe bat hil duela lautxakur txikiren truke. Imaginatu nire alaba txikiaren aurpegia. Kalean seinalatu eta entzuten duenean. Begira, ordoa atzo osoan akatu zuten ama zintzoaren alaba. Ni hil zeman hauzu, nire seme alabak ere hilko dituzu. Bizitza zuntzituko diezu. Niretzat ez dago mundu honetan ezer nire seme alabez aparte. Oso txikiak dira eta bizitza osoa daukate aurretik. Eta zenarrare maite dut. Gizon zoragarria da, samurra, altoa, guap. Baina ez dakiz zehara zote dituen nire hiltzagatik pagatu izun jendearekin. Begira nire seme alaben aurpegiari. Haien pena, haien amorroa eta oinazea bihar egiaren berri jakiten dutenean. Begira jezu ondo aurpegira nire hiletan, Eliza barruan, eskutik helduta nola dauden, eta negar malkoi utzi ezin da. Norbaitek, ankerkeria galanta egin diolako beren amari eta emazteari. Ikusten aldituzu, ikusten duzu, zen nazka eta gorroto sakona sentitzen duten nire familia kutuna hilduen kriminalaren kontra. Madarikatu egingo zaituzte, ezagutu gabe ere. Negar egingo dute nire alde, bihotzean eramango nautelako beti, eta nire utxunea sentituko dutelako. Entzuidazu arretaz, ez hil mesedez, entzuidazu. Behar bada enez ni izketan ari zaizuna. Ezin nauzu hil, nire oinazezko hitzak entzun dituzulako. Behar bada enez ni izketan ari dena. Emakume batek ezingo luke hitz egin egoera honetan nik hitz egiten dizudan bezala. Ez altzara konturatzen, ez alduzu ikusten behar bada, bera ari dela hitz egiten nire ahotik. Zara konturatzen orainen aizela pertsonarrun bat. Jainkoa nire barruan dago, eta gara iritsi da zurekin hitz egiteko. Entzun diozu berari ere. Jainkoa da nire ahotik hizketan ari dena. Zergatik ez diozu begiratzen erlojuari? 10 segundo baino ez dira geratzen, ez da? Gezurtero zikina. Aizu, zuk badaukazu. 2 minutu eta 10 segundo. Entzun aldidazu. Entzun behar didazu. Zuk familia daukazu. 2 minutu bakarrik. Familia baldin badaukazu pentsazazu pizka bat. Seguru ez dakitela zu nortzaren. Seguru zure seme alabek, zure emazteak, zure bizilagunek ez dakitela nortzaren zu. Ezin nauzu hil eta etxera bueltatu lasai eta patxadar lo egin ezer gertatu espaliz bezala. Hori ezinezkoa da. Imaginatu zure seme alabekin hitz egiten dudala. Eta kontatzen diedala zertzaren zu. Lautzakur txikiren truke pertsona errugabeak hiltzen dituen gizon maltzurra. Imaginatu zure alaba txikiaren aurpegia. Kalean denak seinalatu eta entzuten duenean, begira, ordoa kriminalaren alaba, kriminal zadikoaren alaba. Ni hil zeman hauzu, zure seme alabak ere hilko dituzu. Bizitza zuntzituko diezu. Zuretzat ez dago mundu honetan ezer zure seme alabez aparte. Seguro oso txikiak direla eta bizitza osoa daukatela horretik. Eta emaztea ere maite duzu. Seguro zoragarria dela, samurra eta... Zuela zautzen zure barruan bizi den monstrua. Arrapatu egingo zaituzte. Begira jezu zure seme alabei. Haien gorrotoa, haien amorroa eta oinazea azkenean egiaren berri jakiten dutenean. Hilartean eraman beharko dute zama hori gainean. Begira jezu ondo aurpegira epaitegian. Akusatuen aulkian eserita ikusten zaituztenean ni hiltzeagatik. Eta beste batzuk ere hiltzeagatik ni baino lehen. Begira, eskutik helduta daude. Eta negar malkoi utzi ezin da. Begira zen azka sakona sentitzen duten, entzuten dutenean nolako ankerkeriak egin dituzun, lautzekur txikiren truke. Ikusten aldituzu? Ikusten dituzu zure familia maitearen aurpegiak? Ikusten duzu zen azka eta gorroto sakona sentitzen duten? Eta nola madarikatzen zaituzten? Zeren gaurtik aurrera, ikaragarrizko gorrotoa sentituko dute. Eta gainera, ahaztu egin beharko zaituzte. Entzuidazu? Ez altzara konturatzen, zalduzu ikusten enaizela ni hizketan ari dena. Ezin nauzu hil, ezin izango dituzulako sekula hitz hunkigarri hauek zure burutik ezabatu.
Entzudazu, ez altzara konturatzen. Naiz ni hizketan ari dena. Emakume batek ezingo luke hitz egin egoera honetan nik hitz egiten dizudan bezala. Ez alduzu ikusten bera ari dela hitz egiten nire ahotik. Zara konturatzen orainen naizela lehengoa. Badakizu nor naizen orain? Bai, ederki asko dakizu. Jainkoa naiz! Eta garaia iritsi da zurekin hitz egiteko. Entzun didazu? Begiratu erlojuari. 10 segundo baino ez dira falta eta hemen naiz. Iritsi nahi! Gidatzea hain mekanikoa denez, burua bueltaka hasten zai bere gauz eta gauza raroa bururatzen zaizkit. Gauaren errua ere bada, argi bitxi honengati da. Argia da baina ez da argia. Iluntasuna eriotzarekin lotzen dute ezin du kontrolatu. Dena geldirik itzala baten mugimendurik ez. Iria etzai gustatzen gauez, beldurra ematen dit. Eta alaren nahiago du gaueko txanda. Ez dakiz zergatik, Litekena da, beldurra ematen didana bere erakartzea. Umei gertatzen zaion bezala. Zuri ez dizu ezer beldurrik emate, Adi, 106 eta 152 patrulla. Hemen 106. Ea, pixka bat komplikatua da. Deia raroa jaso dugu. Emakume batek kriminal bat omen dauka etxean mendean hartuta. Bai, hemen. Etorbide nagusiko 707 zenbakian. Egia zan, alarma faltsua ematen du. Baina hurbildu zaitezke. Litekena da, norbaiten joko zikina bat ezatea edo gustu txarreko bromaren bat. Beste emakume zoroba guretzat. Ezin zaigu inoiz benetako kasu bat egokitu. Hemen 106. Jaso dugun mezua, kale horretatik oso gertu gaude, bagoaz. Ez da beharrezkoa etxean sartzea. Ez miaketarik egin. Hurbildu lekura eta behatu. Dirudienez, baten bat azpertzen ari da eta nabarmendu nahi du. Oso no, eskerrik asko. Sirena? Beharrezko iruditzen zaizu? Horixe ba! Alarma bat jaso dugu eta alarma jasotzen sirena jarri bada. Eta zeinek dio hori? Manualak. Erakutsiko diazu bihar ze horritan jartzen duen hori. Badakizu zer egingo dudan bihar? Lankide aldatzeko eskatu. Sirena. Sirena jartzeko... Jarri dut. Nik ez dut entzuten. Ondatuta egongo da. Zer raia izan esaten? Joder, sirenak ez dira ondatzen, ezin dira ondatu. Hau bai, oraintxe bertan. Utzi da zuneri apatiko eta gainera baldara. Ta orain zer? Kontuz gidatu beharko duzu. Koko zorro. Ez azeleratu. Koko zorro. Izorrai! Gertu gaude? Pare bat kilometro falta dira. Hainbeste? Zer ari zara, frenatu! Kakazara, lastima larrialdia ez izatea. Izugarri gustatzen zai semaforo guztia gorrian pasatzea, norbaiten nire premia daukanean. Ba, seguraski ez kaude egoera horretan. Berdin zait, atsegin du jendean nire premian egotea. Ezin eutxi ez, da? Odolean daramazu. Iritsi gara etorbide nagusira. A ber, zenbakia. Mantxo, 601 kilometro bat falta dago txigora bera. Zer daramat odolean? Antxietatea. Baina zer ari zara, zer ari zu, bate bat errapatu ala, frenatu mesedez eta kontu semaforo gorriekin. Nik ez du semaforo gorririk ikusten. Begiratzen ez duzulako. Lehen esaten zenida mantxo egin nindoala eta haren... Azkarregizoa zela bai. Isilduko zara bingoz? Kontuz ez pase 70 marretik. Eneiz 70 marretik pasatzen. Ostra, semaforoa! Begira zer egin duzu. Atera! Ez niri garrasirik egin. Venga, ditu ebe ambulantziari. Min hartu duzu? Botako beharakoak! Ez kendu kaskoa gazte. Nola zer! Joder, lagunduko dira zuen dozie, hostia, kriston mina bakat, joder, kakazarra! Entzun aldiozu, ez kentzeko kaskoa! Zu, isidu zaiteta, deitu ambulantziari oraintxe bertan. Ambulantzia ez zer ez daukata. Ez jota zaudeta doze, hostia. Eta gaina polizia! Baina zein dezue, hostia!
Gau aizorratu diazue, koño! Zer gertatzen da? Eta motorrarekin, zer? Zer egin behar den duik orain motorrarekin? Eskuzaino ematen duta? Zer gertatzen da? Zuek lasai asko pasaitzazkezue semaforoan abisatu gabe uniformea daukatzuelako. Eta guri berriz karnetak entzen diguzue, Jarriko dizuen ikizuna, ezin dut ez da, putako mehaluak! Ez diot ambuliantzeari deituko alako hasta potro baten gara. Zinduko altzara! Ez muito. Utzi ni hemen botata. Total, putako mehaluak! Aizu gazte, gu iraintzen jarraitzen baduzu, komisaldegira eramango zaitugu. Hanka bat gutxien ez hautxita daukat, alu arraioa. Tira bai, eraman, guazin komisaldegira guapa. Esango dizkiot hitz batzuk zure nagusiari. Esango diot, uniformez jantzitako putakume batek gorrian pasaduela. Semafora abisatu gabe, eta hanka txikitu dira. Exageratzen ari zara. Lasaitu gazte eta altxalu. Nikutu, nikutu, me cago la puta! Baina zertan ari zara? Zer nahi duzu egitea? Laguntzen? Konortea galtzeko zorian da. Zer gertatuko zaite, jakiten denean. Bosta xola, zuri zer gertatzen zaizun. Zuko bezen uke histeriko jarri beharrean laguntzea. Deitu ambulantziari azkar! Ezingo dut eraman espedientea ezabatzea, ezingo dut eraman! Abi, abi, abiatu segituan lehen emandako elbidera. 152 patrulla etxean da dagoeneko. Laguntza behar dute. Emakumeak arma bat dauka eta bere horretik irten gaben dago. Abi, 106. Iteki horretik ez irutziz. Kakazarra! 106! Hemen 106. Ezkara garaiz iritsi, motorista batek semaforoa gorrian pasa duelako. Eta gainera hori zaigu. Ambulantzia behar dugu, baina ez da ezer larria. Pentsa libratuko zarenik, egia esango dut. Gazte! Pasada. Bai. Ja. 2000. Aita horralda, eta matxo, aita, zergatik da eramazu zuge bat eskuan. Beldurra ematen didate zugek, zergatik nahi zatzoero bat, ama. Ez aldago inor. Amatxo, lehenko zina maitea. Zer? Polizia, nork eman dizu nire zenbakia? Ez dizu zinezten, badira 3 hilabete ikusten ez dudala. Ez dizut ulertzen, agente jauna, ez dela larria. Zer ordea? Aizu gazte, baina hau deitzeko ordua alda. Bai, nire semea da. Bai, zer, istripoa, ez da jozu jartzeko oraintze bertan. Enago bat ere ondo. Ze hospitaletan? Jainko maitea. Askotan esan diot. Egunen batean, disgustua izango duzu motorrarekin. Eta badakizu zer, polizia jauna? 3 hilabete bere ama ikustera etorri gabe. Bai, noski, bai. Nire bila? Ez da, berrezkoa. Agur, eskerrik asko, agente jauna, eskerrik asko.
Polizia, atzo bat naiz. Bai, oraintxe deitu didazue. Eta nik zertakitzu ote zinen. Oraintxela minutu bat. Ba, ezaiozu deitu didanari jartzeko. Ba, aldetu. Polizia zara ez da? Aizu, Petral jauna, oso gaizki nago, eta nire semea ospitalean dago, istripua izan du motorrarekin. Eta ni bakarrik nago, eta burutik jota, eta denek abandonatu naute. Eta mamuak zartu zaizkitetzean. Eta nire buruaz beste egingo nuke, semeak nire premia daukala jakingo espanu. Eta zure lankide batek oso simpatikoa bera. Ez etzinezu jakina. Eta berak esan dit. Nire bila etorriko zela ospitalera eramateko. Eta segurazki martxa honetan ni ere ingresatu beharko naute. Eta zuk ematen ez banauzu, ez dakit nola joan. Ez daukat diruri taxi bat hartzeko ere. Gabon. Kaixo! Ziztada txiki bat. Sorte honekoa zu. Ezerrez. Orduan niri ez diazue injekziori jarri behar. Ez, zuretzat 2 pilulatxo. Ai, Ez da ezer gizona, lasaigarri bada, ikusiko duzu honek nola kenduko dizun bine. nik ere nahi dut. Medikuak ez ez esan du. Zer da? Zure amona? Ez, nire ama. Ah, gajoa. Lotan gelditu da. Ja, utzi jozu. Nahi duzu esnatzen? Ez. Esnatzen badiot hemen gelitu nahiko du. Utzi. Pilulak. Azka egingo didazu bizkarrean. Zer? Azkura daukat. Gaur humoreneko zaude ez da? Ala uste duzu. Bai. Nik ere azkura daukat, hankan. Hori ez da ezer, motel. 5 egun pasata jaz duzu azkurarik izango. Sutan edukiko duzu. Eskarrik asko animoengatik, ez horregatik. Zer? Pilulak. Ja, Ezin dut hemen pasa gauzoa. eta zer esan nahi duzu horrekin. Ez diat ezer egingo, sukarra daukat, eta gainera. Esango didazu, Zer? zuri zeiru ditzen. Zertaz ari zara? Ba, naste borrastu honetaz. Zer nazte borrazte? Egun asko pasa ditut bakarrik eta ohituta nengoen eta orain sekulako plana. Ez izan zakarra. Mundu guztiak eskertzen du konpainia. Nitaz ari zarete, Ez. gutxi gora bera. Arritzazu. Sukarra daukat, injekzioa behar dut eta azkura daukat bizkarrean. Sukarra bazenu ez zenuke berriketarako gogorik izango. Ama! Biloko zara? Barkatu. Arritzazu.
Jarriazu termometroa. Zuzara pixkat. Zer? Astuna? Nigatik ari zara barrez. Ez. Ah. Bakizu nola egin hau? Nola? Kontatuko izuz. Barregarri gelditu nintzen mundu guztiaren aurrean eta eskaileretatik bera erori nintzen. Eta zuk? Instripua. Polizia patrulla batek harrapatu ninduen. Oien errua izan zen, Zuk gutxienez ez daukazu zertan lotxatu. Zer esne dezo? Ez zenuen lotxa sentituko? Ez, amorrua. Sorte honekoa zu. Amorrua askoz ere sanoagoa da lotxa baino. Bai. Bai? Aurrera. Gabon, Gabon. sartu naiteke? Bai? Ara, otxoa aipatu eta ona hemen. Barkamen askatzea etorri altzara. Zer moduz operazioa? Obe bazakin nola zan. Puta madre izu. Hori bai, asko sobeto ongo nintzateke instripuri gabe. Eta operaziori gabe, noski. Ja, Eta? Ze? ondo zaude? Bai. Pozten naiz. Ja. Eta, ze? Ez dira zularerik ekarri? Ez, Bomboiak! ez dare. Ara, eta nola erosi behar dira salaketarik ez jartzeko zure kontra? En naiz zu erosteko asmotan etorri. Ja. Benetan. Bai. Ama, birita, esnatu. Hau da harrapatu ninduen elementua. Berak, txikitu izkidankak eta lepoa. Eta ninduen garbitu, txiripaz. Etzazu barrarik egin kontua galduko dutetan. Ze iruditzen katxondio, arrazoia daukat bai edo ez. Ni hemen inguruan enbilen eta pentsatu ikusi nahi zintudan. Jakiteko zer moduz atera den operazioa besterik ez. Hori galetu diazu. Eta osatuta zaudera bat? Zer, askoz lasaiago geldituko zinateke baietz esan da, ezta? Bai, Batez ere lege kontuetarako, ezta? ez daukarrekin zer ikusirik. Ja, ba oso ondo nago. Eta zu? Ni? Ondo. Bueno, banoaz... Hori da presa dakazuna. Bai, pixka bat. Bueno, ba ikusiko gara. Bai. Tori, hemen daukazun ere telefono zenbakia deitu hemen dikirtzen dakoan. Baliteke bihar berriz etortzea. Ba ez astu bomboiak. Bai, noski. Barkatu, eskerrik asko. Alu, arraioa. Emakume hori polizia da? Bai. Ba ez dauka itxurarik, apala da. Apala? Ikusi bazten bere saltxan. Ez daukazu sukarrik. Eta zuk zer dakizu, kasu gehiago egin dizu horiei nire pultsuari baino. 3 aldiz galdu dut kontua. Baina zure erruagatik, ez zara geldi egoten da. Eritzatek errezagoa termometroa jartzean eska. Bueno, aio, gabona pasa dezazuela. Gabon. Zure ama? Ez, hemen geldituko da. Joateko, esaten badiot matraka hasiko da ematen atze bezala. Zerbait behar baduzue, jo txirrina. Itxoin! Zer? Uste dut, baneukala zerbait esateko, baina ez nez gogoratzen zer... Bai, tontakeria bat, tontakeria bat. Gubiok ezkaran nonbait ikusi... Ez. Aio. Zergatik zara hain... zakarra! Nola pasatzen zara zuete? Deitu egun batean ospitaletik irten dakoan, eta esplikatuko dizut. Itxusi esateran ninduan eta zakarra atera zait. Konturatu zara, emakume guztiak ospitaletik irten dakoan egon nahi dute gurekin. Sukarrik ez daukadala tematu da eta nik sukarra daukat. Kaiz zuri ospitala gustatzen, Zuri bai. Ez dago izki. Hemen dena egina ematen digute, eta nire gustatzen zait dena egina ematea. Giltze madarikatu hauen gatik ez palitz. Antzematen dituzu, Pixka bat, Ba ikusiko duzu, injekzioak kentzen dizkizutenean. Ja. Aizu nahi ba ez zu esango diet gela zaldatzeko, Zergatik? Txakile, no ze, ez zehan ba, erizainak txuku. Zer? Ez zerrez. Gabon.
Jarri telebistan nahi baizue, no molestatzen. Gabon! Kenduko dut. Ya está. Deitu diozu ambulantziari. Uste dut jana kontrako estaritze sartu zaiola. Eta Andrea, eta zuk ez duzu ez zer egin. Zer nahi duzunik egitea gaixoani? Begira, Andrea, begira zer egin behar zenuen. Mila esker. Batzuetan, jendeari laguntzeko kakatan sartu beharra dago. Leporaino, Andrea! Neska, ondo zaude? Utzi, deskantzatzen. Mina daukat hemen. Eskerrak eman, neska. Utzi bakean, Fontanoa. Ez diogu ambulantziari deitu behar, ezta? Uste dut ez dela beharrezkoa. Ai, no beto, ez dakit nola ordainduko dizugun mesede hau. Afaltzera gelditu nahi duzu? Ez. Oso lanpetuta nabil. Azterketak zuzentzen eman behar dut gau osoa. Ah, ja. Geratu hemen. Lastima da horrela joan behar izatean neskaren erruz. Ez da ezer. Oraindik makaduta nabil, baina badira bi egun alte eman zidatela, beraz ez daukat aitzakirik. Alta? Gaixorik egon zara, ala? Kontatu. Zer? Ospitalean egoneiz, hanka hautsita. Baina gauzak korapiliatu zaizkit eta han eman behar izan dut boladatxo bat. Eta zergatik da? Ba, ez dakit nola, baina azkenean biriketako trombosi izan dut. Eta gu hemen lana ematen gixagoa. Bueno, banoa. Aizu, zure alaba. Zer? Zaindu ezazu ondo. Ez dut besterik egiten egun osoan, agur gazte. Ez hain gazte, Andrea. Neska? Zer? Azkeneko aldia, entzun! Azkeneko aldia. Hau lotxa, jainko maitea, hau lotxa. Baina ez duzu ikusi zer gaizki pasatu dudan. Ez idazu berriro horrelakorik egin, ez baduzu bihotzekoa jotan zeringan. Entzun didazu, neska? Zer egiteazu! Oso gaizki pasatu dut, eta zu gerila jarri nauzu. Zergatik, ama, zergatik. Eta egizan paren zer? Ba. Isilduko zara! Gaur egun inorrez da hiltzen horrelako txikiteria baten gatik. Ai, neska, batzuetan leloa ematen ez du. Benetan. Ze, hobeto zaude? Ez. Hala, segi oera.
Lasai, argia dago, hori egongo da. Baina Izeba, benetan nahi duzu osa bakartzena sartzea? Ez bihotza ez, erreakzionatzea nahi dut. Hau dena, ez da benetakoa. Zaude lasai, ez kezkatu. Entzun ondo, sartzen garenean, ni osaban hasten saiatuko nez. Zuk egin lehen pentsatu duguna, bale? Bai, Izeba. Eta espadizuzpen ez ere egiten, eta jo egiten banau, edo... Lasai, dena ondo aterako da, ikusiko duzu. Ireki, entzun aldidat. Bazakiak oragoela eta bost axola benetan, oraintxe bertan joango nauk poliziana, eta salatu egingo hau. Entzun aldidat. Kartzelan sartuko haute grano batzuekin harrapatuz gero, eta niri bost axola ditu, berdin zaidak nire neba izatea. Ireki zakatea. Ez gaituk hemendik mugituko entzun arte. Nion zer iten dinu miak hemen? Eskubidea zaukak egia jakiteko. Ze, lotxa ematen dik egoera honetan ikusteak, ala? Noski ze, kaixo polita. Ezin diagu gehiago etxe. Gezurretan aritu ez gurekin eta lapurretan denak akaztu dukaitu dena. Eta enaukari gure harremanei buruz bakarrik. Hori, gutxienekoa duketa. Hoito bizirik balego. Alde mendik. Ez, atea zabaldu diguk. Eta beraz, bazakiat oraindik kontuan hartzen gaitu ala. Oraingoan mehatxoa benetakoa duk. Hizketan aritu gaituk eta erabaki diagu desintoxikazio zentro batean sartzea. Baina ire baimena behar diagu. Eta zinena izan du nideia. Irea, edo beste arrebatxoarena. Ik erabaki. Bitu joan polizian nane baizue. Nik ez zaukanat ezer. Hemen ez zagon ezertxo ere. Datozela txea miatzera. Denbora desente dun ezer gabe nagoela. Ez esan pitokeriarik. Ikusi ala ez ispiluan. Ikusi duk ire aurpegia. Ator hona eta ikusi ondo. Ikusi adore egin badaka. Ikusi! Esaidak, ze ikusten ari aiz. Ez erantzuteko! Zer nahi duzu erantzutea? Ze ikusten ari aizen. Hori alduk ire aurpegia. Horretarako balia izan dik filosofia mordoa ikasteak, txotxolo? Ez, aurpegia horik izajo baten hau. Nire aurpegia dun, ostia. Eta ez dakiz zertan atorren hori filosofia. Jotago! Eta bestea ere bilo. Ez diat berriro esango. Prest gaude tratamendua pagatzeko desintoxikazio zentro batean. Eta ez pentsa inolako asmorik daukadanik melodramatiko jartzeko. Iri lagundu, ez diagu besterik nahi. Ederki asko dakik maite augula. Eta honena nahi dugula iretzat. Iregan genuzkan itxaropen guztia jarrita. Iaiz eta familiko intelektuala. Utzi zan ja sermoia, joder. Nahi aldu trago bat. Zer? Ez zergaitik begiratzen didazu horrela, Torri. Eldurra ematen dizut? Ez. Torri. Zuk eskazu egin, zure izebari, ez da zure amari. Ni enau monstru bat. Badakit etzarela monstru bat, osa. Ondo. Bueno, nahikoa da. Bai edo ez. Bai zer, ez zer. Ja ez dakik, ez esaten duan, ez zertan ari aizen. Pena ematen didak. Deitu nahi duanean baiezkoa emateko. Bestela badakik. Polizio! Jo. Ez zaukanak txakur txikirik ere. Deitu leku horretara. Eta esan onartzen dudala. Baina deitu orain. Orain.
orduan mutilak aukeratzen du. Zer? Ez esan. Zuk asmatu nahi duzu. Ez dut jakin nahi. Sentitzen dut hau esan behar izatea benetan. Esan behar izatea zer? Kaka bat da. Zer ordea? Zure gidoia. Zer diozu? Sentitzen dut hain gogorra izatea benetan. Baina kaka bat da. Kaka hutsa. Zergatik? Nola ibili zaitezke jolasean bizitzarekin eta eriotzarekin mesedez? Ni nahi jolasean zerekin. Nola ez? Horixe baietz. Sentitzen dut benetan, baina decepzionatu egin nauzu. Ezin duzu eriotza hain inarin hartu. Oso kontu serioa da. Urte bete eman duzu deprimituta. Erabat makalduta. Ezertarako gogorik gabe. Eta orain konturatzen naiz horrek sekulako kaltea egin dizula. Itxaropena neukan berriro martxan jartzean indarrean hasiko zinela. Zerbait heldua idatzeko zenuela. Burutsua, samurra. Pazientzia handiarekin egon nahi zen. Historiaren amaiera entzun arte. Eta pentsatzen nuen, bueno, konponduko da. Baina gero eta okerrago zijoan. Historio eskasa da. 10 urtez betea. Are okerrago. Hutsa. Zintzara horrela jolastu jendearekin. Eta hitz egiten dizut horrela maite zaitu dalako. Eta badakidalako oso gauza onak egin ditzakezula. Baina oraingoan, nola tratatu dezakezu eriotza bezalako gaizakon bat, hain modu friboloan. Zergatik etzatoz egun batean irekin zentrora, eta ikusiko duzu zer den eriotza eta benetako sufrimendua. Barkatu gogorregia baldin manaiz zurekin. Begira, atzo goizean mutil gazte bat ingresatu zuten. Arratsaldean lehen saioa izan nuen berarekin, eta oso gaizki zegoen. Unibertsitatean promozioko lehena izan zen. Mutil, sentibera eta oso argia, eta bere buruaz beste egiteko zorian egonda. Eta orduan guk, zer egin behar dugu zure ustez? Beste munduko hau txatxuarekin hitz egin, eta okeran utzi zer egin? Bizirik jarraitu, edo heroina gaindosi bat hartu, eta bere burua garbitzea zer eta heroi bat izateko? Osa, mesedez. Sentibratasun pizka bat, pertsona bat data. Zatoz, bihar zentrora? Ikusi, jendean nola biziten benetan. Ze arazo dituen benetan. Eta pelikula ausarta egin. Eta erakutsi jendearen nahiak, jendearen frustrazioak, jendearen liskarrak. Utzi frivolitateak, utzi denboran bidaiatzari, utzi zure iritziak eta murgildu bizitzako gai sakonetan. Eta gidoi bikaina egin. Ez dakit, esate baterako, zer daki banik. Imaginazazu, atzo ingresatu zuten mutil hori, ez dela dirudien bezain maltzurra. Eta norbait salbatu duela, itota hitzetik. Arreba bat esate baterako. Eta nor daki, arreba horrek agian bizilagun bati lagundu dio. Eskaleretatik behera erortzeko zorian zegoen. Zerbikalak hautsi beharrean. Eta berari esker hanka bat baino ez du hautsi. Eta nor daki, agian bizilagun horrek erori baino egun batzuk lehenago motorzale gazte bat salbatu zuen. Azeleratu egin zuelako eta sartu zelako motorraren eta autoaren artean. Eta nor daki, balitekeena da gazte horrek bere ama salbatu izana. Medikoaren gana eramantzuelako unegokian. Eta Andre horrek agian, hilabete bat lehenago garrasi egin zuen etxeko balkoitik eta oinezko bat salbatu zuen. Lapur bat labana lepoan sartzeko puntuan zegonean. Nor daki? Badakizu? Jendeak lagundu egiten dio beste jendeari bizirik jarraitzen. Eta hori zalantzan jartzea edo horrekin jolas egitea itxusia da, zitala, miserablea. Jendeak bizirik segitzen du. Bizirik segitu behar du beti. Begira, hortxe daukazu gidoi aparta pelikularako. Titulu hau izan dezake, bizi. Edo ez, hau hobea da, hil. Eta hori da inork nahi ez duena. Inork espero ez duena. Zeiru ditzen, Txin, mina okat. Non? Hemen. Baina nolako mina? Zorrotza! Lasai, medikorio hau txotu. Ez, Zer daukazu? Lasai hartok nasa.